Haupa denoi, de prodigizketan, eta gaurkoan hemen gaudela Evolve jolasaren alfan. Eta, partidatxoa botako deu. Aber pixkat probatzeko jolasa, orain arte partida bakarra jolastuet. Honekin gaina, pertsona honekin, medikoarekin. Eta berarekin jolastukoet, ze iruditzen zait oso... egia esan, jolas honetan... lau pertsone dute garrantzia beren papela ondo egitean. Baina medikoaren rola gustatu zitzaiten atzo jolastean, buskedan jarriet, eta hori, gustatu zitzaiten papela eta etzagi, ondo egin nula irutu zitzaiten, así que beraz, bera ingoet. Eta pertsona gaurkitzen ditun, partida. Mateu aurkitu dula. Mapa honetan ez naiz inoiz ibili. Ibili nintzenean atzo ibili nintzen partida bakarra hartan. Zehazen urru pantanoan mapa. Eta ez dakizun entzat, Evolve da jolas bat FPS bat azken finean. Baina era asimetrikoan, hau da, lau pertsonak beste baten kontra jolastu arte. Lau pertsona dira, medikua, apoioa, eiztaria eta bestea ez dakiz zer den. Eta azken finean, bestea asaltoa. Eta azken finean horiek mostro bat, mostro hori pertsona bat maneiatzen du. Eta maneiatzen pertsonaren mostro hori hiltzea ezin behar dute helburua. Mostroa zein behar du? Mostroa egin behar du mapan dauden bitxitoak han holaxe, medikoa. Eta bitxitoa jan behitu eta jaten juten denala evoluzionatu egiten du. Eta lehenengo aztena lehen mailan, eta tipo 15. nibelekoa da, ibili da. Eta hori evoluzionatzen juten da, eta habilitateak mejoratzen eta hirugarren mailara iristen denean, berako objektiboa dauke, energiako rele bat horrelako bat buskatu aportu behar du. Ez da izatik joan egin dago partida. Horain berriz beda egin. Hori, rele bat apurtu behar du eta guzeetu urgea ez apurtzen eta alba da akatzen mostroa. Gero uste denbora duela mostroak ere rele hori apurtzeko. Beraz? Ikusiko dugu, Fusion plant, hemen ere nahi zibli. Mapa saldatu du, dirudienez. Ja partida astera doala Mateu. Hain mapa kargatu uste eta jendean zain dago kargatzeko. Eta orain bakoitzari ze pertsona tokatzen zaio zozketatzen da. Ez nuke nahiko mostroa tokatzea, urron baten ekarko izuen mostroa baino, ze inoizen nahi zibili eta gutxenez mostroakin behin neu aparte bi hori grabatzen nahi zenean nahiko nuke jolastu. Piska mekanikak ikisteko, ez? Medikoaren mekanika bazkit eta horrela nahi zuet ekarri bideoa, piskat badakidala zer egiten dudan. Ikusteko. Gero alfa ikusiko zuten ez piskat tardatzen ari partidara sartzen da, ez dago oso ondo egia zen. Eta oso dakitu alfa batea dalako den, o bestela jolasare horrela planteatu duten, baina irutzen zait denbora gehi pasatzen zula menuan partida botatzeko. Hor alde horretatik dinamismo gehiago behar du jolasak denbora gutxiago egon menuan eta azkarago. Mediku tokatu zait.
aukera eman didate, eta bale, salto egiten buffo hori hartu du, eta monstrua da Quebec hau. Bueno, poste naiz, shorti hau zen 15. nivela, bintzet badakina zertan, dabide, eta geratu du apoio klase, beraz. Eta monstrua da Quebec, tipo. Ikusten zuten ez? Monstro honen izena Goliath uste da. Eta beno, orain mapa azten geha, monstrua justuzu gure azpian azten da lurrean, gu espaziontzu honetan azten geha, barruan, eta monstrua azten da azpian, eta berak denbora badauka segundu batzuk ospa egiteko, zeuden bera ja hasi da ospa egiten gugandik, eta gu orantxe jetxiko gera bera, eta bere atzetik jun behar dugu. Hor gurekin ikuste zute bitxitoa daula, hori zean eistaria, beste neskaren launtzaia da, eta horrek zean kokapena adierazten digu, mustroan nun dagoen, launtzen digu atzetik segitzen. Oain saltatuko dugu. Eta bale. Bale, lurrean ikusten zute hankamarka nola hauden. Eta nire arma dira frankotirare bat. Markatu egiten detena disparatu eta min emateaz gain markatu egiten detena mostroa. Txori horiek mustora bildurtzen ditu txoriak eta bere kokapena adierazten dute. Gero daukat pistola hau dala dardo tranquilizanteak, eten dudana monstrua ralentizatu. Gero daukat pistola hau dala jendea sendatzeko. Eta ero laua dala inguruan dauden jendea sendatu egiten da baita. Vale, 1 metrora da monstrua. Vale, kurekin egiten da enzia. Spoteatu. Vale, hori nakien. Zarata hitzen dut. Eta ez dakit monstrua hemen inguruan. Vale, hemen inguruan dabil. Vale, han. Vale, ralentizatuet. Zeurunez nigana jongoan. Ahora. Vale. Presendatu. Beha ikusten zute eskudua daukala. Eskudu hori lehenengo kendu behar diogu, eta ero gorria bere bizitza da. Vale, ondo ari gera. Bera gaizki ari daite, hilein haute, hor norbaitek berpizten hau. Vale, sorti hau berpizten ari da. Hau ez da gure monstrua, hori da inteligentzia artifiziala manejatzen du monstrua bat.
Vale. Han txoriak hau zein ditu, alertatu ditu, eta oinara joan behar geha. Jetpacka ez de gastatuko, eskuinean azaltzen da jetpackan energia. Hemen dabil, tipoa. Vale, enkargatu iztela behaiek, nire lagunak. Ze geizki konfunditu da gure ezea. Konfunditu da eiztaria eta pentsatu du amentze hola zea. Mustroa eta zan inteligentzia artifiziala maneiatzen duena. Joa, da hau bestaldeko puntan. Mapa. Arriskutsua jolas hontan separatuta jutea. Espazio hori bi aldiz askara matematzen. Ikusi dut. Non da? Vale, ralentizatuet. Rodeatzea intentakoet. Gertuak egin. Ustete evoluzionatu egin dula. Era, ja bigarren mailan daola. Hemen dabil zebere gauza hotzak entzuten ditut. Vale, ralentizatuta. Sendatuan. Bien, harrapatu du barruan. Hori iztaria botatzen du kupula hau eta hartara kupula hontatik ezin da erten. Ralentizatuet. Vale, erreabigatzen. Vale, berbizten nahi naiz. Vale. Vale, marka bat jarri diot. Hank sendatu berdet.
Bale, entretenituta dago. Aprotxatu, berpizteko. Shorty izendatuko deu. Bea nahiko jodidu dago. Disparatu. Disparatu. Vale, ralentizatu deu. Ralentizatuta dago. Beste marka jarri diot. Beste bat. Ez du harrapatu. Vale, ralentizatu dut. Aprobetxatu berdeu, Vale. Hementxe dago. Vale. Markatu dugu. Gutako bat hilda dago. 30 segundu falta zaizko ertetzeko. Ez diogu ies egiten utzi behar, porque hiltzetik oso gertu onda. Boba Fett honek gertutik garrapatuko du. Zeurun errodeatu ingo. Kakazarra. Bien, usted. Vale, bantxe dator gutako bat. Baina urrutira iritsi. Profunda. Harrapatu du. Eta irabazi deu. Buba hori zein atzetik eta harrapatu egin du. Hor momentu bat egon da kritikoa azkenengo batere biligeanak eta nahiko ondo oso ikututa utzi deu eta indeuna da oso ikututa utzi eta hemen errematea ja ezintzun. Ero hor, ies egiten nahi zanean nik dardo gotatzen eskion da ralentizatzen nun eta hor kostatu intzaiogu handik urrutira jutea. Eta segurunez hori izan da, bere arazoa. Porque urrutira jute denin da bitxoa jateitu nien, bere eskudua regeneratu egiten du. Eta hor, ez dio gutxi aldeiten nahi zuen bezala, pero harrapatu dugu eta harrapatu deunean hor aurrean tipo horrek akatu. Hau da, erreza zegoen ja gutxi ikin ikusten zen eta ondo egin dio atzetik zeitzean, gainera rodeatu egin du beste toki batetik eta hausi izan da partida, espero zuen guztoka izatea, urrengoan zehatuko naiz beste pertsona batekin edo monstruarekin berarekin ekartzen. Eta pantaia beltza dago, ez dakit ataskatu indan alfa edo ez. Berez azaltzen da pantaia bat ikusteko azaltzen duena ze partiaren diskurtsoa nola junden, mapa bat azaltzen da, eta pertsona bakoitzan nondi mugitu den, eta monstrua ere bai. Eta, orantxe ematen du, bai, hemen ikusten zuten mapa hortan, naranja. Laranja hori da bera, eta gu atzetik zeitzen diogu. Ni naiz urdina, oain hemen berriz, bolana, hemen desente ikututa utzi dugu. Hemen aldein du, baina nik atzetik zeitzen nioen, da ralentizatzen nuen, da ero gorriak harrapatu du, eta jazta. Hau izan da guztia, espero zuen guztoko izatea, behan komentatu, eta urren arte, aio.